Vale, eta honekin sarreraz. Gaur Igual rekatuz. hemen. Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Bueno, atzaldeon eta ongi etorri Gamerauntzia laugarren denboraldiko 10. atalera, oroar 78. atalera hain zuzen be. Astero Gamerauntzaren Twitch kanalean astelenetan, bosterdietan batzen ga, eta horren ostean naiz irratiko FM-an entzun gaitzakezue igandetan 8:00 aurrera, baita be ostegunetan, bergerako txapa irratean, eta bukatzeko zela ez, ohiko plataformetan, e-books, YouTube, Spotify eta horrelakotan. Gamerauntzia komunitatearen berri izateko, gamerauntzia.eus webgunea daukazue eduki pila batekin, parte hartzeko aukerarekin, eta baita Telegrameko Gamerauntzia kanala. Ni Damian Madina baitia naiz, eta nerekin dare Aritzo Driosola eta Lander Unzueta. Gaur berezitasunekin. Opa! Aupa, hartzalean. Aipatu horrek berezitasune badaz badan, Damian. Hori da. Aritz egongo esan Austriatik grabatzen. Orduan, bueno, ez dauka bere ohiko mikrofonoa, setapa aldatu dau, zeharo. Eta, bueno, bestalde, ni nago hemen errealizatzaile lanetan eta neiko lanekin gabiltz. Orduan, bueno, espero dugu neiko txukun joatea, eta ondo baderitzozue, ja sartuko ga mamian. Ados, aurrera. Ados, aurrera. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Bueno, badauzkagu, hainbat albiste txukun, Lander? Ze pasatu da azte eukera honetan? Aipatu gendu moduen lehen Euskal Game Jama bukatu da jadanik, azken asteburu honetan, azkenin 32 bideojoko gile elkartu doguz, Somorro Studiok, Gamerauntzia elkartiek eta UPVHuk, elkarlanien antolatutako ekimen honetan. Aipatu gendu moduen, ostiral arratsaldien zeretan hasi ginen bideojokoek sortzen, eta atzo igandera arratsaldera arte egon ginen. Gelditzu barik, bakotxak bere erritmora, baina orokorren gelditzu barik, sortzen, elkarre laguntzen eta nahiko giro politzien. Guztire untzen momentuen, amaieran arazoren bat edo beste gozan game jamaetan pastanan moduen, baina 10 bideojoku kaleratute dauz, arandabe gehiago egoti espero dugu datozen orduetan. Eta zein izan da baldintza bakarra? Euskaraz egotie. Hortik aurrera, garatzaileek nahi izan dabena sortzeko aukeri eukin dabe. Hori bai, gai nagusi baten barruen. Gai nagusi ze, Ibai Aizpurua Somorro Studiosoko sortzaileek eta kidiek esarri ban. Eta izango zen, eraldatu bihurtu.
orokorrien, gai oso orokor bat jarri nahi izan dugu, hainbat bideo jokuten jorratzen den gai batez. Marion transformazioa bat osko zugurure, edo beste edo zein aukera izan lehik ez. Jokalekue transformetie, mozinoak, hainbat gai jorratu lehik ez, gai honegaz. Eta, horrein lotute, denetariko jokuek ikusi doguz. Danak, aipatu bier da, Euskal Game Jameko itch.io horri aldien dauz, bertatik jolastu lehike, kasu batzutan webgune bidez, nabigatzaietik. Horretuntxe, bai ordenagailu eta bai mugiko horrien jolasteko aukeri egongo zan. Eta beste batzuk, normalin potentienak deskargen behar direz, instalatu barik, baina deskargeu eta ordenagailu bidez jolasteko aukeri dau. Izenak orokorrien, zuek jakitziarren, momentuz kaleratu dizenak, izango ziren Arimen gaua, Bizitza baltzen, Gaueko noldarra, Kirikiko, Kolore, Katu kontuak, Nazka, Azenaria abentura, Izki bi hitz eta Etxea. Eta, aipatu dugu moduen, laster gehiago egongo dire beste pare bat edo falte dire igoteko, eta gizan oso pozik, danetariko jokuek dauz, esan dugu moduen, plataforma jokuek, puzzleenak, kudeak eta jokuek, tiroketak, ez? Eske danetarik ikusi da, gero hor beste esperimentu arraro batzuk egon dira alako musika reproduktore modukoak eta danetarik egiz izan. Eta honena, aipatu dugun, ez? Alkarri laguntzen ibil dizela sortzaileek, oso giro politxe egon dela, batzuk online parte hartu dabe, beste batzuk Bilboko Bizkaiaretoa UPVH-un egon dire, bertan egun osoa pasetan, ez? Asteburu osoa, loitzen eta dana, bazkaltzen, afaltzen, eta aretotxu baten sortzen, normalien gehizen bat portatiek ikusi dugu igual, baina torriek eta alako monstro batzuk egon dire bertan jokuek sortzeko. Eta hori esan dugunez, danetarik egon da oso giro politxe, eta untxe momentuen ja sormen epie amaitzu dela, boskaketa fasi hasi da. Nor parte hartu lehike boskaketa fase honetan, ez dagoengo publiko orokorrari zabalik, partaide bakarrik boskal dabe, 3 kategoria nagusitzen. Aurkezpenik ederrena, ideiarik originalena eta jokurik divertigarriena. Orduan, alkarren artien ez, balorazioa moteko aukeriko dabe, eta azken finien interesgarri. Errepikatu mesedez berriro kategoriak? Bai, kategorizik izan dire, azken finien, aurkezpenik ederrena, ideiarik originalena eta jokurik divertigarrizena. Osando. Bai, hemen txatian esaten dautazio zudupek atzo norbait da tuizlaria, zuzenekua nibilizala Game Jameko joku batzu jolasten eta oso interesgarria egon omen zan. Bai, niri askogaz flipein dut egiz izan, dauz hor, adibidez, Arimen gaua dala alako edabien errezeta kudeatzaile modukoa, hori, datortxuz olako fantasiasko erdiaroko azoka baten bezeroak zure saltokitxura, eta zerkatzen dutxuz edabe desberdinek, orduen hartu bizu liburue, ikusen biduzu edabe hori sortzeko ze osagai bierdi zen, eta, deporatxu baten, epeboga baten sortzen joan behar zela, ez? Adibidez, olako sukaldaritza jokuen antxeran eta ez? Orduan, nahiko txukunek, ero tiro jokuek egon dire estralurtarran kontra tiroketak eitzen da, olako shooter saguegaz tiro etxekoa, edo bestela ukimen pantailegaz, ez? Erabiltzekoa, plataforma jokuek aipatu duguz, nahiko estetika politxekaz, apurretu dari, ez da? Genero guztizek, eskertzen dan zozer azkenien, ze normalien, Game Jamatan errezera jotzi da honena, baina alan dabe oso guza interesgarrazik egon dira. Eta bai, aipatu behar da... Estetikokita ikusten da kriston maia, ez? Ez da, karo, probatu barik, jokuak oraindik. Baina, hain denbora gutxirako bentsat. Bai, 28 urtutako jokua, jode. Hori ze, azkenien bai aipatu behar da, ez? Nortzuk egon dizen sortzen, informatikarize bai ala bai egon behar dire, programetan laguntzeko eta bar. Artistak izan dire gehizen bat parte hartu da benak, normali nolan izaten da Game Jamatan. Baina bai aipatu behar da, musikagile nahikotxu egon dizela, 3 edo 4 okerrezpana bilen, alako ekimen baterako arraroa izaten dela. Eta orduen oso pozik zentsu horretan, kanera munduko lekuetan atatik parte hartu dabe, adibidez Kanadatik eta Estatu Batuetatik parte hartzen ibili dire, arritxu dizku, baina Ipar Euskal Herritxik betor da jentie parte hartzen, bertora Bilbora eta dana, orduen, zentsu horretan oso pozik amatxu dugu, 32 pertsona elkartzie lehen Euskal Game Jamartarako nahiko posgarrizea dela deritxogu izan. Eta orokorren oso errakastatxua, zenbaki hori
lehengoa izateko eta hola, jo, 32 pila bat iruditze jat. Egongo die Game Bai. Jam askoz, ez dakit, Espainia mailan, ez, daukela berez publiko objektibo askoz gehiago, ez, eta ez da benak elkartuko ez da erdia. Bai. Bai, ze gaina bilatu hor dituzu jendea, bat informatika edo Lander esan du bezala, diseinu artistikoa edo musikaintza dakina, horietatik gainera euskaldunak izan behar dira. Eta gainera, prestion berdia, Game Jam bat, 58 orduko erronka horrei ekitera, ez? Eta hor, 32 esan duzu, ez? Dizkizuna. 32 pertsona bilatzea, jo, lehengo aldirako gainera, nahi exageratu eritzu zait. Bai, guk hasi aurretik komentean gendun ez, jo, 30 biltzi lortzeko badugun, ja superposik egoteko moduko oso zer da, eta azkenien, gitxigaitzi badan be kopuru hori gainditun dugu, orduen, oso posik. Bai, epatu behar da, joku batzuk baztizela bukatu, hau be, orokorrien pasetan zo zer da, ez, Game Jamatan, askok ez da be bukatzera heltzen. Baina, karo, azkenien, helburu bai bada bideojokuek sortzie, baina ez da helburu nagusi zebe, ez, garrantzitsuena ikestie da, ez, parte hartzie, beste saletasun bardine edo lanbide bardine partekatzen daben beste euskaldun batzuk ezagutzi, ez? Hortik jundire azkenien helburu nagusizek ardatzak eta hori bete dugule pentseta dut azken finean. Lander, nik galderatxoa daukat. Game Jamera jendea gerturatzen danean, badakigu taldeka egiten direla proiektu bakoitzak. Taldeak jada eginda etortzen dira edo askotan jarri izan zian pasan azteukaran pertsonatzuk ez zianak ezagutzen adibidez, joko bat garatzera. Normalien bai, taldiek jain egon izen dira, edo bakarka partatu egon dire bai baten batzuk bakarka ibildizenak, normalien binaka edo irunaka batu dira, baina adibidez bai egon da kasu talde batena, sortu gendun Discord, gure gemirauntzako zerbitzari barruen Discord txata, ez, Euskal Game Jameko partaidien txat, eta bertan komentan gendun, espadeko zuen taldirik eta sortu gure badozun, idatzi hemen, da ia jentearen betan da. Eta bai, baten batzuk hor lau edo justo 5 pertsonako talde bat osatu dela, zezaguren artien. Eta hori da justo komente dutena edabien joku garatu da bela, oso txupunien jatela, hor duen posteko moduen. Bai, ez oso sinergia horrek momentuan bilatu biharra ezagutzen aztan jendiak, eta alatabe zerbait txukuna etxia, ez da meritu dauk. Bai, zantzari parik, Kriston ekimena. Ez dakit, sorionak, batez ere Lander eta Ibai, ez? Ibilizatena Somos Estudiotik eta Gamerauntzitik topera, gehioan honekin. Eta, parte hartu daben erakunde guzti bai, arrakasta, ez, itzela. Bai, gure aldetik. Zuk esan dozuna, 30 kriston numero borobila da, olako gauza batian, ez dala joatia, ez dakit, ez, pelikula baten estrenura, dala zerbait 58 dudan, azte bukaera baten lanean jartzea jendia, euskeraren inguruan euskeraz, eta, igual bideojokoen inguruan euskeraz, ez, baina esaten dut, benetan zenbaki potoluak iruditzen jatela, eta postekoa da. Bai, gu oso pozik geratu gara, orokorrien hori, eskertu behar dugu EHU leku iztiarren, ze jente pila urreratu da, espagarrek loitzera geratu dizenak, gero jenti igual egunez lanetxera torre da bakarrik, eta gero bizitariz eduki dugu bai, ez, interes eta proiektuen, eta urbildu zan adibidez, guraso bat bere umiegaz horri biltzen dizela eskratzen, zukondu zagutzen duzule Damian, bideojokoek sortzen, eta interes eta urbildu ziren, eta orduen, karo, ja leku fizikoa edukitzi kristona da, beste tankera bat emoten dutxolako ekimenari, ez? Eta, azkenin garrantzitsuena, ez? Eskerrak emotibi bai, parte hartu dabenari, zeurek barik ezin lehekin jolako proiektu bat, orduen oso gustora bilegara, jentie superondo porte da, eta gane hori, ez? Sortzeko asmoa gonda, de hecho, ja sartu ziren momentutik ostiralien zeiretan bakotxa bere ordenagailuan jarri zan, da topera lanien, orduen hori zela apuruet be gure genduna, eta oso gustora gorri, nahiko pozik, eta barriro galako peste bat antolatzeko gogoakaz. Oso ondo, benetan, benetan posgarria. Ez dakit, Euskal Game Jametik pasatzen gan The Game Awards hautagaitara, ez? Ez dakit zerbait gehiago gehitzea nahi dozuen, edo ja pasatzen gan, Ez. Niretzik aurrera. Pasa. Oso ondo. Bai.
Zegomen daue Orduan mami hemen, dana igual, ez? Gaurko saiokoa bentsete potoloena. Hori da. Bai. Ba, bueno, hilabete baino gutxiago geratzen daia, The Game Awards sarien 2023ko edizioa ikusteko. Azkenian Jeff Keighley, ez dut esango ez izena, bere taldeak antolatutako ekimenaren izarrak, ez? Azkenian bideojokoen iragarpenak eta trailerrak dauden olako ekitaldi bada batzuntzat, baina beste batzuntzat, bueno, bada baita ikusteko modu bat, urte horretan egon dien joku esanguratsuenak ez badira be, igual, bentsat famatuenak, ez? Eta azkenean gero, sariak, ez? Saltzen dio, gero bentsat The Game of the Year, goti, ez? Sari hori nork eramango daben, olako dema eta hori, baina, bueno, ez dakit, eta zuentzat, ze puntutaraino dien saria garrantzitsuak, edo ekitaldia bera, ez, gehiago, ez dakit. Nere ustez bada olako azkenengo rollo publizitario bat bezala, baina pikia eta politza esaten dana, nire aldetik. Osea, erak enpresa beste zerbaitetako erabiliko da, baina netzat nahiko polita izaten da ikustea. Bai, hori, nik uste garrantzia ez niokela hainbeste emango horko idazlea, bueno, aurreko urtean ikusi zen zenbait nominazio eta zenbait garaipen kategoria batzutan. Oso ondo ulertzea ez genitunak, baina, bueno. Baina nik uste polita izaten dela, ze azken finean urtean amaieran egitean, urte osan rekapitulazio bat izaten da, gaina zuzeneko nahiko animatua edo tipo gala edo show estilora egiten dute. Eta ero gainera bideojoko berri batzun anuntzioak egoten dira tartean, ez? Gogoratzen, gezkiz banao, adibidez, Death Stranding hor anuntziatu zen bere garaian. Eta, bueno, nik uste bastante polita izaten dela. Ez diot importantzia handirik ematen, baina ondo dago, erreferentzia bezala. Niri, bueno, ez esango, pues orokorrien, ez da gehien kostegaten ekimena. Ekimena bera bai da, bai, ez da, oso itxurosoa, kristen aurkezpena deko eta bar, baina gero ez da inoz ikusten duten zozer. Asko jota gero sarituek ikusten dutaz, eta listo besterik parik, ez, etxak kaso askorik eitzen. Azkenien, hautagaizek norkak oratzen deu, solako 100 pertsonako taldi epaimaize dekie, influencerrakaz, eduki sortzaiek bestia. Azkenien, partiztela, ez, orokorrien, da akatzak egoten dire, asko lekuz kanpo egoten dira, urten be pase da, adibidez. Eta, bueno, baina orokorrien, balako gauzak bai ala bai inbier direz, urteko jokurik onenak eta saritziena, dozena bat edabide desberdinek, erakunde gehitzen dago gauza bardine, bat The Game Awards beste bada, garrantzitsuna seguruni, baina beste bat gehiago. Eta, bueno, orokorrien hori da politzen, bentsat iragarpenak egoten dizela, jarraitzeko aukerie, eta normalien iragarpenan aldetik, ez da izeten bez ekimenik interesgarrezena ze txapasko goten atartien, baina gauza interesgarrezik egoten dire, bai. Justo garitxek epatu da bena, Death Stranding, eta IGSB egon ziren Hades bi eta alakoak erakutsi bi esan, nahi interesgarrezik izela azkenean. Bueno, garbi dago, aritze gehixen guztu jakona Stray izan zala, baina... Hori da. Horrez gaet, ez, beste zerbait ikusiko dugu. Hemen, bueno, txatera urbildu die, Sirguabok eta Rekizap, haupa, atzaldeon. Eta komentatzea, ez, abenduan sortzirako jarri dabela itzordua, guretzat tamales edo ez, baina nik uste du baiet, gaueko ordu bat erretetan hasiko da ekimena, ostirala da, okerrez baldin manago. Eta hori horrela, aurtengo hautagaiak ja orkestuta dare, incluso bosketa egiteko aukera izango zinuen, eta daukazu uste dut, ez banago oker. Bai, oineko boskatzeko keri dago, bai. Hori da. Eta orduan, bueno, aurten, esaten ginen, Juan Sanurtia izan zala, kristonetako urte potentia bideojokuei segokionian, eta aurten be, ez da gutxiago izan, aurtengoa be, kristonetako maixulanak egon die, eta oso zaila izango da, kompetentzia handia dago. Ez da egon hilabeterik, agorrik, egia esan beti izan dugu bai triplea bat edo indie joko interesgarriren bat, eta orduan jokorik onenaren sarian eztabaida handia egongo da. Polemikatsua be bai egon diez indie onenaren kategorian, eta bueno, pizkat komentatuko dugu nahi baldin badozue.
Bai, nigaitxikolako, ez, hau, kategori esanguratsunetako joku ikusten dugu apuro ganetik, eta komentitzen dugu, bai. Bai. Hori da, a bere. Igual Elena, inazten naiz, bueno, nugu aipatuko dut tamien. Bai. Bale, bueno, lehenengo kategoria izango litzake, kategoria nagusiena, eta importantena izango litzakena, 2008, bueno, 23ko bideo jokorik onena. 23. Ez que gorrian letzen nahi nez, eta 22 irakurrit. Bai. Ba, bueno, tartean egongo litzazke Baldur's Gate 3 logikoa dan bezala. Bueno, gotia, ez? Baldur's Gate 3 dago hor, gotia dalako, eta gero ja, beste batzuk bosketa lagatzeko. Nik uste Baldur's Gate iraziko dula, baina besteak izango ditut baitare. The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, Marvel's Spider-Man 2, orain dela gutxi atera dana. Gero baitare orain dela gutxi atera dana Super Mario Bros. Wonder, baitare orain dela gutxi atera dana Alan Wake 2, eta ja pixkat zahartxo da dana, baina ez denbora askore, Resident Evil 4, bueno, bere garaiko Resident Evilan remasterizazioa. Remastera o remaika? Master izango esan, igual, ez? Batez be. Remake dago gutxi. Remake. Bai. Ja, baina esaten dut, berez da joku iguala. Ez. Ez da gite, nik ikusi ditzetan, baina estenak eta osoak dara igualak, ez? Nik ez da jolastu lau original. Bai, klaro, baina Sazerotik berregin jeba dauen remake. Ja, baina ez da dare hor, dare bi remake mota, ez? Bat da, egiten dozula, dana osorik egitea, bale, berriro, baina gauza iguala egitea, eta teknikoki bai da remake bat, baina benetan da joku iguala, ez? Eta, eske bai da lavado de cara, zentzu batean. Bueno, baina bai eta, ez, gero adibidez, bale, oinarrizko mekanikak mantentzen dire, baina ez da bardine, beste motore bategaz dagoen, beste sentipen bat deko sustaz, ez? Bardin. Ez, bai. Osa, badakit, eta kristonetako lana indabela, eta dana. Egia da, niri igual geixen txirriatzen doztana bera dala, ez? Ez talako maian egongo baizik eta jodia dalako. Karo, segun zela ikusten dozun remakean kontu hori. Ni bai ikusten dut joku zer bat bezala, eta bestiak en cambio, ez? Danak, Baldur's Gate 3 kristona pentsatzen jat, baina Tears of the Kingdom ondo dago, oza, potentia da. Tears of the Kingdom ikustele DLC bat, Ez que gero Tears of the Kingdom ez da beukin ere ustez. Espero zan jasoera hori, ez? Gizartean, ez dakit. Incluso igual Alan Wake bi indaue, ez dakit, bombazo gehiago, ez? Jo daue mai gainean eskuakin kristonetako ukabilka da, eta nik gauza honenak entzun ditzutenak izango di Baldur's Gate, eta igual Alan Wake 2, eta Resident Evil 4 bera. Baina Tears of the Kingdomen jendia pixkat, bueno, pixkat hotz bai geratu da zentzu batzutan. Bere garaian esaten nun. Tears of the Kingdomek zauken problema handiena zan Breath of the Wild. Eta Breath of the Wild listoian aktuan zaukan jarritak praktikamente imposible zen hori superatzea. Orduan. Ez dakit, Leander, zuk azkenean pasaten zinioan? Bai. Osori pasen eban da, bai San Pierrot nire buruet ere gortuta, Ze amaieri oso soluzinaten, bazkenin arazo horregatik, eureko jokuen jarraipen oso fidela da, asko aldatzen duz, baina aldi berien oinarri danak mantendu itzen dira. Eta hori da arazorik handiz, halako mundu irekiko esplorazio joku baten, sakusa barrezik sartun bai, baina ez teki horren beste interesik, eta aurreko dana mantentzen badan, luzerako goaikarretxu ditzen da. Eta ez bakarrik munduen, gauza asko zerpikatzen deuz Tears of the Kingdomek, historizen egiturien, botere orokorra modu batera do bestera, bueno. Azkenean arazo asko dekoz, gauza asko behondo ditzen deuz, baina normalien Zeldan ikurre edo bentsete oinarzetako bat izen da, ez? Dekon abilezi hori edo trebezi hori eraberritzeko, gauza barrezek erakusteko eta bar. Honek, lortzen deuz, gauza oso txukunpila dekoz, egin da bena, ez? Batzeko objetuek, sortzeko gauzak eta bar, hori dana ikaragarreze da. Baina gero benetan joku osorako ez dugu balizo, ez dakit, etxo moten horren besteko sakontasunik, ez dakit. Bi joku desberdin da Tears of the Kingdomen, ez? Alde batetik ikozu Zelda izango zena, eta alde batetik ikozu sortxiena, nahi dozune hor fizikaka sorak erizek etxina, eta bar. Eta aldozuz bizek batu, eta mondu batzuetan funtzionetan dugu, baina gero orokorrien altzuen guztiz paso,
sortzien mekanika gaitzik, eta zu jolastu Breath of the Wild zen moduen, eta ez dago arazorik. Orduan, gauza batzuk asmatu inda beste batzuk azez, baina orokorrien nik uste dut ez dala izen horren besteko, ez? Eraberritzie edo bombazo hori, Tears of the Kingdom, eta orduan ez da bela asko urteko jokuena. Ez gene Breath of the Wilden herria izena aztu zait. Kokoriko herria da, ez? Kakariko, bai. Kakariko herria lehen batiz deskubritzen dezunean, eta zea, jode, hor grazia dago, beste haus askoren artean, Baina ezke, orain literalki mapan eroitze zeanean ezatezu, Kakariko hor dago. Beste herria, uretako bitxona hor dago. Zorana, bai. Zora, hori. Sumendikoa hor dago. Ezke, literalmente direkto jula izketzu zaldia lo que se hartuta. Orduan, bizkat, sorpresa horren austea o sorpresa horren efektua guztiz diluitzen da. Eta lander izan duna, ez? Bi joko daude, bat. Da mekanika berri dagokiona, eta hor bai, hori oso divertigarria da. Baina bestea da Breath of the Wild. Bai, hor txatian, Xavier Upek komentatzen da bena, ez? Tears of the Kingdom irtetzen bada urteko joku honena, 180 baten 2017ko joku saritzen da bizela, ez? Hori. Eta nik zentzu batean sentitzen dut Resident Evil hauakin iguala pasako sala. Ulertzen dut hori zan pizkat, nire sentsazio hori. Ni bestatu uste merezio da Resident Evil lau kamen egoti, oso joku hona da. Baina hori saritzie urteko jokurik honena moduen, apur bete degradante moduen da besti intzat igual, ez? Eta gero, niri pentsatu Marvel's Spider-Man 2 eta Super Mario Bros. Wonder ez dala inbeste itzegin gero, ez dakit, ja ben joku eukidoanean jendeak, ez dala izan hain alako buma, eta en cambio igual Alan Wake 2 gehiago entzun eta Zalantza bari Baldur's Gate 3 egon naiz hilabeteetan, igual bai nire interes puntua dalako, eta igual, azkenean sare soziala bak izu zela dira zen, azkenean norberan entzat elikatzen dabe bakoitzaren gustua eta baina egia hor nik bombardeo bat jaso dut, hilabetetan ziar, eta besteetan ez da gertatu hainbeste. Nik uste dute zergatizia argizi dela, ez? Zelda bizizin dugu danogia, Mario bizi dugu danogia, Resident Evil lau bai, Spider-Man 2 bai. Alan Wake, gauzasko igual estrizien horren berritzaiek, baina espalditzik itxaroten gendu joku betzan, eta da gauzasko ondo indeuz. Eta gero dugu Baldur's Gate 3, dala nitxosko genero bat, ez dena horren beste, ez? Ikusi duz joku oso onak, eta bere garai baten asko alakoak. Baina lortu dabe, olako nitxosko genero bat erutie publiko orokor baten gana, modu oso nien, kriston joku, oso borobileta bar, orduen, klaro, hor egon da benetako sustekoa, aparte benetan merezidu da bela, ez, hemen egoti, Orduen, eske beste maila baten dau bentset hainbat arlotan, ez bakarrik mekanika aldetik, grafiko aldetik, Baldur's Gate, benetan berritzaile izen da zentzu askotan. Jola, zenbat faltan botatzen dezute kategoria honetan? Beste baten ordez. Aurtengoan artien... Nei, ez zaitu kurritzen, hola. Ez que ez dakit, egitza esan... Joku txikiz hauek hartu nezkero igual. Ni Baldur'an zainengoan honetarako, bueno, eta espero nitzuan, ez? Igual, gehien espero nitzuanak, Resident Evil eta Super Mario Bros. Igual ez hainbeste, eta hori badakit oso ondo irten dala, Super Mario ba. Baina, ez dakit, pixka berdina, ez? Berritzaia ze puntutaraino. Mario Wonder da oso joku ona, baina hori, azkenien bidimentzietako Mario badak oso oso ondo etxen dauzenak, baina gero benetan balore behar dozunen dinezu super ondo paseo joku honetara jolasten, barrero guelteko naz noiz eta bar, baina ez dut uste ez sari hori merezi da benik. Bai, egon da beste batzuk, ez, igual. Claro. Bai. Eta utxune batzuk dauzela aipatu behar da igual, ez? Utxune batzuk, batzentzako argi eta garbi ez zirenak egon biharko hemen, baina 2023an bestelako joku potente asko ikusi guz. Starfield, Echo War, ez da bena sortun kategorien. Nik ez nuke zartuko, Karo, Starfieldek jaso dau, egurra jaso dau. Zeuskan akatxe gaitik, eta gero hori entzun dala, gidoi aldetik oso ona omen dala, Baina... Bai, hainbeste pantaiak jarganak, esperientzia guztia zorratzen dizu. Bai, niretzat nabeen ez simulatzailean kontu hori neko grabia da.
batez be, espero ginoan jokua, espero ginoanean, ez? Eta gero irtetzen da Star Citizen, onjokan, grabia badala, ez? Pasoko die beste 5 urte eta ez da betarako ezer, baina emoten dotzak kiston egurra, ez? Justo faiatzen daren zentzutan, bai, ez dakit. Argisteko ni bestatu uste merezi danik Starfieldek, baina oin hilabete batzuk danok espero gendule egongo zala, ez? Zerrenda honetan, hautagaizen honen artien, da, azkenien ez ebez. Baina gero bai, ez da 2023 ba, Diablo 4, horre bebera arazok dauzela, baina aspaldi itxaroten gendun joku betzala, Final Fantasy XVI egon da hortik, Resident Evil 4 remake dauen moduen, Dead Space baten remake urten da oso ondo dauela, eta pareki diana, Armored Core 6 dekogu, joku asko gondira horten. Asko. Eta... Bai, baina igual oso nitxora doia, ez, Armored Core ta. Bai, izen leke. Bai, bueno, hemen komentatzen dabe, ez, txatean gogoratu daukozuela aukera zuzenean parte hartzeko, eta, bueno, txatean galderak eta iruzkinak egiten ditu, eta Xabiera upek esaten dago. Haben 5 urte bakarritak daukote daben Star Citizenek irtetzen, eta gero Elden be, bueno, saritu zebela bere garaian, ez, eta pentsatzen dute igual esaten dabena kontinuidade roi hori zeukalako, ez dakit. Bueno, gero Rekizab eta Gaztezbe komentatzen da, ez? Starfielden inguruan, ez da bela merezi, eta bueno, gero nork lortzen daben lista honetan egotia, eta azkenean bat dirua sartzen dabenak, ez dakit izan leike, ez? Egia da, bueno, joku hauek bai eukidabela bere fama, urtean ziar, eta nahi badozue bizkor beste kategoriak ikusiko ditugu? Bai. Igual, lehenengoan ez? Epatuko neban bai, adibidez, adibidez, azkenean finien ez dugu inoz ikusko indie bat amen, espadan oso boom handiz eukidabela indie joku horrek, ez dugu ikusko Game of the Year, ez? Kategoria bat. Ez, izan bida Stray bat edo lako gauza honon bat. Ez behementan haber esto Stray nominatuta zen den gortean. Zegoen nominatuta gainera pare bat kategoriatan. Bai, baina bideojoko onenera ez da? Ez. Borroka joku onena, ez dakit. Esan nola, zerbait niko absurda esan. Bai. Indie jokorik onenean bat zen. Bai egon zan, bai, urteko jokurik onena nominatu. Bai egon zan, hori zan, ez? Bai, ez que zegoen, jendea pizkat indignauta zegoen. Ez dakit. Hori ez dugu lastu, ez, ahora, Oda, bueno, gero zuzendaritzan, justo bat dare joku igualak, izan ezik Resident Evil 4. Bueno, hor geratzen da hori. Gero narratiba honenean bai geratzen da, ez? Igual Alan Wake B, Baldur's Gate 3, Cyberpunk 2037 eukidaben Phantom Liberty espansinua, ez? Idris Elbanen zati hau. Gero Final Fantasy XVI eta Marvel's Spider-Man 2. Igual Final Fantasy XVI be falta izan da, ez? Lehenengoan. Eta, bueno, bere iritziak dare be, bai, horren inguruan. Bai. A ni baki Final Fantasy XVI oso ondo onge dauela, momentu oso divertigarri dauzela, baina dale horren joku luzi eta segurunik txapa askoko momentu ikiko dauzela, ez? Bi hori monteste hartze. No sartuko dut, baina denbori bi horretori hartze. Bai, esan bia da, hemen, narratiba eta batez ere doblaje aldetik, Baldur's Gateen indan lana, oso nahi izan dela, kesistona. Eta Cyberpunkena besto begiratu, baina hori izan dabe, ez dakit. Bai. Ala hauek ere ondo dago. Ibili nahi zen puxka ateatik. Aha. Ez que, bai, egia esan, Alan Wake azkenengo izan da nere ustez, sartu dana oso fuerte bukaeran, Ikusiko dugu ia ez daben golpe bat ematen baitza. Eta, bueno, hemen daukoguna da arte zuzendaritza honenari, eta hemen bai sartzen die Alan Wake B, Hi-Fi Rush, Lies of P, ez, dala Souls-like hori be asko komentatu izan dana, eta gero Super Mario Wonder bera, eta Tears of the Kingdom. Tears of the Kingdom danaten hartuko da, ez? Bai. Nire hemen Hi-Fi Rush adibidez asko guztiaten. Ez dut osori paseu, baina merezi dio irabazte zentzunetan igual, Ez bakarrik... Apurtza izan zen, nola sartu zen be, bai. Bai. Baina gero hori, ez da, soinuekaz, efektukaz, komiki efektu deko ez da barbe, bai, baina nahiko berezizia zentzu horretan, eta desde luego, kendute grafikoki oso potenti izetin eta bar, arte zuzendaritza aldetik, igual hau aipatuko neban, Ba, bitxu, hortxe. Gero berriro, ez? Igualak errepikatzen die, musika... ba, berdinak, ez die.
Hemen, agertzen da Dead Space audio diseinua ez da musika bezala, audio diseinua izan leike, inguruko atmosfera, efektuak, distantziak, pareten atzean nola entzuten dien gauzak, erreboteak, azkenean honek aniosek zela zan. Pailapeko soinu diseinatzaileak asaltzen zituen gauza guzti hau, dela benetan sekulako komplexutasuna daukenak, hori da. Eta hemen badare, Alan Wake 2, Dead Space, Resident Evil 4 bera, eta igual Spider-Man 2, Hi-Fi Rush B soinuarekin doian jokua da, azkenean nolako garrantzia hartzen da ben, kasu horretan. Ez bakarrik musika gero ahotsak, baizik eta audioa berak. Eta gero hemen, gure etxako nahin beste importa orokorrian, hemen jendiak entzungo dabelako joku batzuk inglesez, beste batzuk espainolez, eta aldabena, euskeraz tamales oraindik ez dago hau. Baina izango zen doblajeko aktorea, bera boskatzea. Ez dakit hemen zerbait doko... Bueno, eta batxotan ez bakarrik bikoizlari motion capturerako eta horiek jartzen da, ez da mugimentuk eta bar. Ja, da aktuazio honena, izan daike edo zein aktuazio mota, oso ondo. Bai. Gero, accesibilitatean innovazioa hemen igual The Last of Usek eramaten zeban sari hori, batez ere. Nik uste igual hemen Forzak aterako dula. Zeharritu gindun Forza ibiltzea lehenko aldien zenbat opzio zeuzkan batez gaitasunen badaukan pertsonantzat. Street Fighterek ukitzen bazen aukera piloa, Igual beste joku egizan, ez da beste kontroletan, justo Street Fighterek gazabai badakitz biziren kampainatxu egiten. Bueno, kuriosua hemen aldatzen da nahikoa. Hori zuk esan dozu, Forza, Street Fighter, Diablo 4, Mortal Kombat, Hi-Fi Rush bera eta Marvel's Spider-Man. Ia ba. Gero, Games for Impact, honek esatean nahi dau, impactua baino gehiago, egongo da inguru giroa, arazoak munduaren inguruko impactua izatean nahi daben den jokuak, Hemen ikusi nituenean jolasak ez nun bat bera ezautzen. Nik bai Volcano High eta Terra Nil bai, bestiek bat antuk entzunde. A Space for the Unbound jolastu godot adibidez. Aventura grafiko ez dakitz exactamente olako zezor bada, baina oso itxura politxideko. Gero korrien ziote iritsirik imonon inguruen. Terra Nil bai jolastu eta purbet, Netflixen dau arpidetxe badeko zuen mugikortik jolastu lehike. Eta dalako estrategia joku txikitsu betez, komentadeko guztu inoz irratzaioan. Bai. Inguru giroa kontroletako, transformetako. Hau ez alzan hau zegoela persino bat itxion grafiko bajuekin. Hori da, bai. Gratis, de hecho. Así que Terra Nil itxion daukezu aukera jolasteko gratis grafiko txarragoekin. Bale, Terra Nil ikusten dela Googleen, ikusitan hau gameplay txiki bat. Hori da. Eta, gero daukagu Best Ongoing. Jarraipeneko hori da. Aurretik baseren jokuak ja, Eta ontxe bukatzen da, hori Genshin Impact bera, Fortnite, noizti dagoen, Cyberpunk bera dala espansio bat, Final 16 eta Apex Legends. Malau da, hori Final Fantasy hori, Horra etxik. Hori da, malau. Baina 16 berez, kapituluak ez azpia esan, Kapituluak zeren nahi aurretik. Bai, hori da. Malau da MMORPGa. Hori da. Bai, gainera historia askokin, Hasierako kistone gainberatik nola irten zan MMO potentienetariko bat, WoWaren ostian. Hori da. Ara, hemen jute maera zenbaki utzetara Fortnite aukera, Fortnite irazi berko lukez, aurrekoan esaten rekor horreatik, Baina, gero esaten dut, Fortnite'en komunitatea, eske oso zehatza da, esaten dut, komunitate bat ez da bena beste jokurik ezagutzen dira, Hori be, esaten dut, bai, hori da, eta egia da, eta lortzen dago iristia jende horren gana, baina normalean, esaten dut, jende horrek ez daki iaia beste jokurik existitzen danik, ez badie gratuitoak eta oso sarrera errazekoak. Claro, baina sari honek azkenien zer da bilatzen da, bena, komunidade hori posik
edo bentset horrentzako edukizek sortu izena, eta hori, mantentzie, eguneratzie, eta bar. Horren igual Fortnite bai betetan deuz hor, justo baldintza horrek edo, Zaleke. Bere komunitatea bentsete, kapitulo barriz estrene da, mapi aldatu dabe, eta bar, da gauzak barretzen dabiz, gero eduki sortzaile entzat be trasnak emoten, orduan, bueno, igual izan lehik aukera bat. Hori da. Eta urrengoa izango zen, komunitatearen, support onena. Bai, bat komunitateari gehien bat entzuten dio ona. Bai, bera da nork esango zeban, oindala, ez dakit, 6 urte edo noiz izan zen, baina No Man's Skyk izango zala, kandidatua sari honetarako. Gauzak egon ziren bezala. Bai, esaten, nork esango luke, momentu aretan, oin hau egongo zala, sari honetarako kandidatu bezala. Gauza barriñe Final Fantasy amalagaz, Estrenesan baita, hasieran hori da. Berpiztuen bila eta bar. Eta hainbeste urteren ostean, bai, esaten duzu, jode. Bueno, oso bait ondo eginda, eta Cyberpunk bera, bai, esaten dut, irten zan momentuan, sekulako golpia esan zan. Eta bueno, hemen, indiak. Interesgarri bat, bentset. Hemen egon da polemikia, de hecho. Hori da, bota, Lander. Bai, bueno, ikusten duzu hor, Kukun, Dredge, aipatu izan dugu zela gure erratzaioan. Eta dago beste jokuet, Dave the Diver. Oso joku ona antzadanez, susteko bat izen da urte honetan. Baina, benetan, ez dala indie bet, Atxien Nexon enpresa korearrez, erraldoie dau. Eta haurek Mindrocketeko garatzaileek, Dave the Diverren sortzaileek argi di, hau ez da indie bat. Orduan ez teko zentsuri kategori honetan egotiek. Hau da, jolasaren estetika eta jolasaren luzera eta mekanika eta estiloak indie bat gogoratzen du. Landerredion bezala. Bileteak alde guztietan. Multinazional batek egin du jolas hori, ordua. Bai, indiaren definizioa zeri ditze jau indi, hori da kontua. Bai, eta beste ikasbantzekoa pasaldala, Azkenien, gaur egun Anapurna edo, Devolver talakoak, bai, indie argitaletxik dire, baina baliabide pila moten da, diru nahiko, ez dugu zango, Nexonen modu besteko diru, baina, joa. Beste liga batian jolazten da, baina. Indizen barruen nik izango neke baietz. Bai. Bueno, faltasien bi Sea of Stars, eta gero nik ez neban ezagutzen Viewfinder, hau guztietatik. Ez nik pesau, neban ezagutzen. Hemen nahiko gatze, joku oso ona dire orokorrien. Bueno, Viewfinder kendut ez tola ezagutzen, bai Kukun, bai Dave the Diver, Dredge eta Sea of Stars, oso ona. Bai. Gero egia da, Sea of Stars oso ona, baina igual hor bukaran jendia geratu da pixkat epel. Ez dakit, orduan horrek ez totzan ingo ez irabaztia, baina bueno, ikusiko dugu. Bai, nik orokorren irakurretu zen gauzagatxik, jenti superposik egon da, Bai, nire izatez ozten, nik entzun dutena eta ikusi dutena, izan da superposik, da kiston jokua, baina bederatzi bat, ez dakizu? Dana oso ondo itzen da, baina geratu naiz, zehose falta jat. Hori, esan dut, gero igual da lagon, egia esan ez da jolastu, así que... Nik kukon daukat, nik kukon pendiente daukat, horren, Game Pass Cloud Gaminga daukat, eta hemen Austrian hau bitartean ibiltzeko. Gana ez dut nahiko motza dela, eta oso ondo dagoela, orduan, osa proposa. Betxetik Game Passerako, perfecto. Bai, eta gero dago, beste indien kategoria bat, dala independent, estudio indie berrien lehen jokua. Orduan, joku hauek izango ez lirakez, bai ja, pentsatzen dut indie estudio sumeagoenak, Bueno, gero ez da jakitzen, azkenean, zuk esan dozun bezala, Anapurna hemen dago. Eta gero, Team Amazazpi be ez da... Claro, hor dira argitaletxiek azkenien. Bai, azkenean da, segun zen bat babes jaso daben argitaletxe hauena, ze puntutaren izan leike india dala, ero gaur egun nola funtzionatzen dago, Horrek, bueno. Hemen dagoen erako bat, Pitcha Tower beste kategorizen egon bierko zen, ze kriston joku da indizen artien, alako Wario Land lau bat da, oso ona urte pila ondala garapenien, gana uste pertsona bakarraken joko espena bien, da, kristona da. Hau komentatu zinuan, programa baten. Bueno, eta gero, mugikorren joku honena, eta hori, esaztu mugikorren jokuak, dirua besterik ez dabe ematen.
Bai, justo lehengo hau, Ever Crisis Final Fantasy spin-off hau, gaur estrene da, Steamen, kasualidades. Oda, bueno, Nik uste hemen boskatzeko denbora irabaziko gutxi, ez? Ja. Bueno, Steametik. Nik hemen uste irabaziko bla, Honkai ez da errei, porque exageratua da zenba jende da bie. Hau Bai, gainera hemen, Gure honen inguruan ere garatzaileak esaten zein duzu. dira. nire Hoyoverse Genshinen sortzaileek. Hori, Honkai da Genshin berez Impacten. aurretik egotezana, hau Honkai barriz da oin. Genshinen aurretik honek sortzen bizan. Eta alako JRPG bat, gatsa, elementu pilo bategaz, altxor, kofriek eta barrez, kutsak, bueno, diru pila mogitzen debena, publi piloa, abidiz Japonen egoten nintzen nien leku danatan egotezan nien publizitatea, hasta kiribet. Bai, eta metroan jende guztia jolasten. Bai, hori da. Bueno, horren aurretik, joku nahiko desenti dela esan bierda azken finean, bere, oinarrizko mekanikak alboratute. Eta seguru nik honek irabazko dugu. Ez Terra Nil kasualidades horre eurri hartzitzola, baina azken Monster Hunter nau adibidez, da olako Pokemon Go bat da. Final Fantasy na, sin más, ez deko besterik bez. Hello Kitty naztutu zagutzen, eta, bueno, ikusko da. Bestean excelan da bizan. Hori da. Aurrera egiten, VR-an, ez? Aumente dero virtual reality, daukagu alde batetik Gran Turismo 6, Aritz, horre zuri karta. Bai, baina hau baina hau PlayStationeko VR-a da. Bai, ez tozula probatu, baina esaten dut, ez? Azkenean dano dakegu, kotxien jokotarako oso egokia dela VR-a. Gero, Horizon Call of the Mountain, egongo da bai, Humanity, olako ematen da puzleen joku bat, ez dute... Oso, hau ize egon bierko zan, jokurik onenen artien, lista luzea egin beharko ginoan. Bai, balorazio oso ona jaso duz. Gero Resident Evil Village bera, eta beti izan duguna, Resident Evil bat VR-en, ez dakite ez, jostagarritasunean mekaniketan ez da esango hain egokia, baina, karo, inmersiorako... Baina, bebai, zagetzik ez egokiz, Bai, esaten dut, azkenean, zu jarrita saren ez jolazten duzun bitaetan, jarrita, ibiltzean kontua ez dago oso lograuta, VR-etan. Eta orduan, inmersiorako beti laguntzen dau, behikulo baten barruan, ibilgailu baten barruan egotiak, VR-ekin ematen dutzu errealismo puntu bat. Baina, bai, oso egokia da, ziur. Eta gainera hori, batez be inmersioan laguntzen dutzun horrek, olako beldurrezko joku batean brutala izan behar dago. Eta, bueno, garrantzitsuna, ondo moldatute dagoela bai VR-erako, orokorren Resident Evil danak indabezenak PlayStation egaz, ez? Kakaukomek elkarlanen deu PlayStation egaz moldatzeko, baina oso ondo dauz, hasta kribe da. Nik ez da gize puntutaraino dago namen Resident Evil bildea etx, VR bezala jolasuna dalako, edo lehi bi misterezkoatik. Hori da ikusi berta, Hori, misterezkoekin gauza asko da, Vale. Eta hain Synapse, hau ez dakit ezagutzen duzuen, nik ez dut ezagutzen. Bai, hau turra nahiko mondabe PlayStationekoa dabe, bai, esklusiboki usto bertarako PSVR birako estrenezan. Eta dalako tiro joku bet, boteriekaz, estetikie, low poly datozten burure, baina ez dut uste da nahi low poly. Baina, bueno, nahiko itxurosoak sinopillo bat egazta holan, lako super hot moduko bat, ez, zango dugu. Ja, bai. Esan, también. Ez, esatenan super hot. Ez eta izango super hoten iguala, baina nahi dago igual leku hori hartzea, ez? Bai, neko ikusgarri ze, itxurosoa, ez? Bai, kasual bideojoku bat tiruena, gauza interesgarri batzuken. Hortaz, bost jokuak PlayStationeko adi, lehenengo irura seguru. Bai, dana dire, PlayStationeko, bai. Hombre, 600 euroko katxarro batetara dau, eta amortizatzea eta ondo erabiltzea, logikoa pentsatzea jat. Ja bai, den esanet... Humanity hau bai urten da beste plataforma batzutan, baina suposatzet VR modue PlayStationeko bakarrik zengo dela. Ez que esanet, VR bozkaketa hauen dezaketena, soik PlayStationeko erabiltzaia dira praktikamente. Bada, ez bada ikusien godot, Humanity na. Begira, segiko eta horrelako, ordenagaien dabe bai VR-gaz, Vale. Vale, gero dugu ja, akzioko jokurik onenak, izango ziela Armored Core 6, Dead Island B, Ghost Runner B, Hi-Fi Rush eta Remnant B.
Remdan bi asko entzun zen atera aurretik, ateratakoan nik utzi bentsat, eta ez dakit, bestela ze komentario daukazu. Justo derreki bi izala honetara, okerrespana bilen, horren igual bera komenteko dezku. Nik honetatik bakarrik Hi-Fi Errazen jolastu dut, oso ondo, alako Devil May Cry batez, musikien ritmora jolastu bihurtzuna. Laburre, Game Passien dau, asko merezi du. Bai, Armored Core 6 lehen galdetu daue abetazioak probatu dugun, egia esan nik ez da jolastu. Goga dekotaz, baina ez dut hartu nahiko. Bai, denbora eta gigak eta dana. Jokularri. Bai. Baina bestiek izan Dead Island Big. Esaten da baina, ondo dagoela, denbori pasiteko eta bar, baina ez tozte askorik egan. Baina sari, ez dozu jolastu Remnant bira? Ez, lehen gora bez, de hecho. Ez, Reki galdetu jat, nola esan dozun. Eta esan dago ez, prinsipio sustu dut. Vale. Bai, igual lion bat edo daukagu. Eta bueno, hemen egongo zen, akzio eta aventurako jokuak, eta, bueno, agertzen dira ez, lehengo batzuk, eta sartzen da berri bat. Orduan, izango zen, Alan Wake 2, Spider-Man 2, eta Resident Evil 4, Tears of the Kingdom, eta sartzen da Jedi Survivor, Star Warsena. Izango zala Jedi Fallout, ez? Zela zen? Fallen Orderen bigarren zatia. Adeko gutana bi, eta ero Resident Evil 4. Ne gustamen Spider-Manek iratzeko. Seguro ni bai. Oso iritzionak entzun ditut eta. Bai. Bale, lehenko kriston joku itxurosua zen eta hobetu baldin badabe. Ez baldin badauka Tears of the Kingdom efektu berdina, ez? Hori ez dakit. Gero gorrin goza onak irakurretez fidatzen hazen analizan aldetik. Eta neban, espero ez, pitzetan neban oso errepikakorra jarraipen zuzena izango zela aurrekoana, badala ez, baina gauzak ondoen dabe santzadan ez. Oso ondo. Postekoa da. Eta, roleko jokurik onenean, bai agertzen da gure Starfield lehen komentatu duguna, ez dut esango maitea, ez dakit, ikusiko dugu. Eta gero, Lies of P, Sea of Stars, Final Fantasy Amase, eta Baldur's Gate 3. Ez dakit, Lies of P, karo, nik ez dut konsideratzen rol jokua, ni pertsonalki. Baina, bueno. Claro, azkenin gero, deskribapenien apatzen da bena, ez? Bueno, zue pertsonaiz aldatzeko, ez? Kustomizatzeko hori pertsonaizatzeko aukerie. Ba, bueno, hor sartzen dabe gaur egun. Eta, apatzen dabe, ez? Multijokalari erraldoiek eta bar masiboak. Orduen, ja RPG terminoa jokuen munduen. Bai, hola da, karbi dago, Baina, karo, fijatu, zelako horkila daukagun hemen, ez? Baldur's Gateetik hasi eta ez dakit, Lies of Piraño. Baina, bueno, Game of the Yearren irazten hau Baldur's Gate 3ak, kategoria honetan orain erreza. Izan leike. Bai, gero, bueno, borroka jokuak, ez dakite joan zan urtean egon zan polemikarik egon dan, baina, bai, Sifurekin eta ez, izan ginoan hor pixkat zalantzak eta basan etzan, aurten daukagu Mortal Kombat bat eta Street Fighter 6, hola ezagunenak nire aldetik, gero, bueno, Starfield bai, eta gero Pocket Bravery eta God of Rock ez ditut ezagutzen. Bai, Starfield bi da Nickelodeon pertsonaitzen Smash Brosa izango zena. Baina, hemen duelo Mortal Kombaten da Street Fighteren artien dau. Nahiko gatza, izan ikustu Street Fighterek irabazi biherko bala. Eso bi izitearren, baizik eta orokorren guzap eduki pila sartu da bezalako. Bazken Mortal Kombat badeko eduki nahiko, eta oso ondoen jeda orokorren eta bar. Orduen, borroka gogorra gongo da. Baina nik Street Fighteren aldingo neban. Ni idea. Kriston itxura, bai. Eta dana, ez? Daukan aukerak eta pixka revoluzionatu dago, ez? Bai, orokorren bai. Porte direk haukoan aurrekoan enbien desastrien aldera. Bai. Azikeran, desastrea zan, gero guz asko betuen bizela bai epatu behar Street Fighter bostegaz. Baina azke segaz, azikera dikin da ez dana ondo, oin dabil jenti apurru eta zarratut eduki barrizek edo askotan alako oso kosmetikoa dire, pertsonaiz eta tragik eta holan, orduan igual beste mota bateko edukizek edo espero da, bez? Baina oso ondo da, kampaina landu edeko, borrakatako, mekanika jokarritasun oso ondo da orokorrien, pertsonai piloa dau. Ondo dau, ez da zubiarra izau.
Bueno, eta aurten, familiako joku honenaren kategorian, bai egongo dela kriston borroka, alde batetik daukagu Nintendo bi jokurekin, Pikmin 4 eta Super Mario Wonder, eta gero Sega Sonic Superstars, gainera, ez, itxura txukunakin, eta Disneyk badauka bere jokua, ez dakit, eta Party Animals, ez dut ezagutzen egia esan. Ondo da, baina nire ustez Mario bat edo Pikmin bat mailan ez da. Ba, nik uste dut Mariok ere asko da, familizentzako. Pikmin badeko, ez, multijokalari gauzak, baina justo Mariok launtzako elkarrekin jolasteko eta bar, hortik edo. Sonicek ez bere asko, Superstars antzan ez nahiko flojo urten da. Bai. Saliak, karo, erantzuten duzu saliak, eta salia beti sale, hori dola. Bai, Sonicena bat ez Bai. Baina antzan ez nahiko eskaz urten dala. Vale. A ber, ikusiko dugu. Eta gero, bueno, simulatzaile eta estrategian, gure Cities Skylines B Crash Simulator. Ne hori insulto bat irutze zait zartzean. Alucinatu itet. Bai, bueno. Pikmin 4 bera, Fire Emblem Engage, ez? Jode, hau urte hasieran hasiko, tengo esan, ez? Aspaldi hitz egin gano honi buruz. Gero Advance Wars Bad Bean Reboot hori ikusi egin gara, eta gero Company of Heroes tipiko ez, mitikoaren 3. atala. Relic, bere jokuak egiten. Hori da, hemen, ez dakiz zer esan, eskalde batetik, klaro, estrategia egin ezu, da gero Pikmin sartzen dozu, ez dala... Oso ondo dauela, baina neban estrategia mundu sartuko. Baina, adibidez, Fire Emblem niri iaten horren beste guzteo, baina Fire Emblem salen artien nahiko emaitza honak lortu bazen. Advance Wars bai, penimot estetika aldaketa horrek, baina orokorren oso jokun. Honen remake dire bai, justo, baina oso jokuna dira. Company of Heroesek uste dut ez da bezpasela horren iritzi honak lortu orokorrien, da Cities Skylinesek bez orduen, noan jain esaten, zeinek irabazko da benau. Ez, ni bez. Baina, estrategiaren mundua oso aldatuta dago, Justiz. Ja, 80ko markadako 2000, voltako joku denak. Bai, baliabideen kontrola eta movida horrek, irtetzen dio, baina ja dago beste rollo batera. Era, rekidio txatean eta arrazeoka, hor farao agertu erko zen. Bai, egia da. Bezke hori da, hori esaten dut ez, estrategiako joku klasikoagoak bezala. Eta estilo hori oso aldatuta ikusi dugu, ez? Kategoria honetako jokuak. Eta, bueno, igual nola ez dako denbora pila bat, igual kirolak eta kotxeen jokuetan, aritze bizkor, bat izango zen EA Sports Football Club 24, Formula 1 23, eta gero Forza Motorsports, The Crew Motorfest, eta Hot Wheels Unleashed B Turbocharged. Oso arkadia moten dago, ez? Ez dakit, azkenengo honek. Bai, nik uste The Crew Motorfest ego Formula bat 2008an artean egongo dala. Bai, Formula bat, zagaitzik. Formula batak, porque aurreko edizioetatik bastante mejoratu dala entzun dut. Bai, Ez grafikoki baizik eta josta harritasunen, mekanikakin. FIFA, EA Sports izan hauen, FIFA betiko gauza berdina da. Bai. Forza, ez? Eta Hot Wheels, que hain da nitxokoak, que horrek irazten hau aluzinatu ingo nuke. Bueno, nara zegoen nitxoskoa, nik, ez? Justo kontrakoa, lo que pasa hasta la horren ezaguna. Bueno, vale, hori. Zebero korren justo oso arkade da, ez? Publiko zabal bat entzate zuzen dute, ba, bueno. Bai, nitxoa zanet Hot Wheels zaleak dianak jende asko ez da. Horre hauaz? Bai, aurre. Bueno, multijokalari honena izango zen, berriro Baldur's Gate. Ez dugula jolastu, eta jolastu behar dugu, Kanak batera, partida bat. Diablo 4, Party Animals, hori behiratin bedotela, enbeste lekutan agertzen da, Street Fighter 6, eta Super Mario, berriro. Bueno, ikusiko dugu. Ez dakit, hemen multijokalaria... Bai, bueno, ikusi beharko da, que claro, es que multijokalari bezala ez dut hainbeste ulertzen, ez? Claro, hemen imaginatzen dazu gehiago Street Fighter bat, olako zehose kompetitibo, ere ez dakit. Baina ia da,
Bari da, balduzen esperientzia. 3 lagun gehiagokin, ez? 4 pertsona jolasten partida bat izan behar brutala. Oso ona izan behar da. Nik horregatik guztozen, nahiko, ez da berritzaile, egon diri jokueko olakoa dizenak, baina aspaldi ez dela urten olako, ez? Esperientzio hon bat gana multijokari desberdin bategaz, orduan, ezke honeri mogu natxon zelantzatik barik. Street Fighter joko oso ona da, baina danok ezagutzen dugu multijokari zelako da. Mario nabe bai, Diablo be bai, orduan, Nire ustez, multijokalaritan inovatzaia da Baldur's Gate 3. Ez lehenagotik etziolako, baizik eta azken urteetan horrelako zerbait haina handia ez dalako. Bai, ez, baina esate dut, gainera da roleko joku bat, ez? Jolasten dozuna beti, normalean jolasten dozu lagunekin. Eta kasu honetan, berdin egingo zinguan, ez? Eta historio bat jarraitzen, eta partida baten, eta oso egokia da, hori egia da. Azkena izango zen adaptazio horik onena, ez? Aurreko urtean eukiri joan bezala Arkane eta Cyberpunken Edge Runners eta hori, aurtengo egin dien adaptazioak bideojokoenak pantalla handira edo telesaietara, ezta? Eta kasu honetan dauzkagu Castlevania Nocturne, Gran Turismo pelikula, The Last of Usen telesaia, Super Marioren pelikula, eta gero Twisted Metal. Ez dakitarik. The Last of Us o Super Mario? Ni The Last of Us. Bale. Zuk ez dagoezu zelantzarik, ez? Nik ez. Nik The Last of Us esango nuke. Baina Super Mario ere... Ez dut ikusi, bakarrik bi horrek ikusi ditut. Hori esango dut. Nik Castlevania ikusi dut, guztiate, baina ez da parera altzen. Nik Gran Turismo ez dut ikusi, baina txarra ala entzun dut. Eske, nik trailerra ikusen eban, eta Ja, bai. Ez dut ulertzen, historiarik ez daukan jolas bat, nola emala ezketzun, zinemara, historia bat. Bueno, azkenin, moldatu da bena da, hori jokalari zen bilbidie, ez? Bai, baina fantasma da pila. Ikusi Tetrisen joku, pelikula, bai. Ez da Tetrisen oinarritutako pelikula, baizik eta Tetrisen garapena eta sortzaia eta politikeoa eta gana. Bai, The Last of Us, oso horrez ezen da moldatzi, ez? Telesai batera hori behar nortu mierda. Baina oso ondo indabe, bai. Eta gero hemen, ez gehien itxaroten ditugun hori da, espero ditugun jokuak. Final Fantasy VII Rebirth, Hades B, hau zingizten dut, bai. Bueno, hemen Like a Dragon be, ez? Ryoga Gotokuren fan guztiak ongo die kiston goguakin. Star Warsen Old Dice honek be kiston itxura hona daukala, gainera Star Warsen jokuak normalean niretzat oso onak izan hoi die, eta Tekken 8. Nigamen Tekken ez detu lertzen. Tekken 7 ikusi badegu, zegoela, aurten nominatuta, 8 ja most anticipated. Ez, baina 7 ez da hon nominita, ez? Zertara hona nominita? Ez dugu ikusi gaur, Eta bestea zein zan borrokakoa. Mortal Kombat. Bale. Hemen, egongo da Hadesen fansutxuak, gero Like a Dragon ebe dauzka beriak, eta ez dakit, niretzat horre biak izango ziren, hola indar gehien daukenak fan atletik. Final Fantasy, Ba, izan leike, Ez que da, mundu bat, Final Fantasyena nik ez dut asko... Zango dut sale atletik, Joder, honek. Ja. Beste bizen salien... Saspia da, bai. Final Fantasy saspia egia da, ostra, markatu zebala, saspia eta behatziak, igual... Iba izan birot hori, joku honetara gogoa dekot, baina ez dire bezolan sekulako ilusioa eitzen doztien. Hades bi igual bai, bestean. Hori da. Nik uste eta azken aldean gehien jendie bilidana oso sartuta, Hades bi eta niretzat Hades bat, eta Like a Dragon izango ziren. Eta gero Star Warsena nola dan gauza berri bat, oraindik ez duguna ikusi, igual jendia hotzago egon leike. Baina, bueno, nik itxaropen ikusten daukat. Ni zerrenda hontan bat faltan botatzetena asko, baina ulertu ezaketzeatik ez da hon, Stalker, bia. Baina, karo, Ukrainiako gerra dala eta ezkinuk ez daki jokoa zegoeratan da hon. Bai. Berez aurreko urtean atera bertzun, urte hontan atera bertzun, baina nik duda hoitet urrengo urtean ere aterakote da. Bai, dobel malo errek esaten den bezala, Perfect Dark, ez? Hori estopien da bida. Horre, ez kaleratuko da, baina eraso asko dekoz. Bai.
Eta, bueno, hemen streamerrak pasatuko dut. Ba, igual ja... eSportsak, eSportsak gainera ez dagoela ez berririk. Bai, oin izango zen igual Counter-Strike bia, ez? Eta bestela gauza antzekoa, bale, eta gero ja dugu eSportsetako jokalariak, entrenatzaileak, eta horrelako gauza guztiak, taldeak, eta nik uste dut, bai, esan dozuna. Ez dut uste dago nik oin beste kategoria bat, ola, ez? Ja jokuekin zerikusi zuzena daukana inbeste, orduan, nik uste dut honekin listo. Arraro gara maitzeko, ez, hori esperotako jokuen, urten dizela orokorrien, amendik gitxire esterneko dizenak. Zasan gutxu dezteki epe mugarik, aldirizen, ja... Iragarritza oso joku gorron, The Elder Scrolls ez ikusti bertan. Bai, The Elder Scrolls, beste 6 urte. Claro, baina ez dau, ez, epe muga hori orduan. Edo GTA 6, ez que GTA 6 jartzautu eta horre berak irazteu. Bai, egia da, GTA 6 izango esan oso ona, kasu honetan. Suposatxot mugatu indabela, ez? Bale, hemen egon dire eun influencer eta bar, desango dutxen. Venga, aukeratu, datorren urtien kaleatu. Ja. Hau, zerrenda, bozkaketa hau jarri zutelako lehenago, baina GTA 6an tweet hori lehenagotik onbazan publikatuta hau iriki baino, uste zute hemen engo zela? Hasta que, claro, oineko ez dugu zer ikusi ez da logorik ez zer, osea, ez que ez pentsartuko. Ez teko zer, orduen. A ber, bakizu GTA 6 zartzen mazu, berak irazten dula premioa. Argira. Irabazten da, Fortnite eta GTA 6 pintzen dozu eta ia seguro irazten dara. Zu Fortnite pintzen dozuen goti eta irabazitzen da goti. Claro, publikoan boskaketa izen da, claro, bai. A ber, nahi baldin badozue, ja nola denboraz bukatzen gabi zen, bukatu biako ginuan, albiste laburrak aipatuko ditugu, aipatu bakarrik, esan, eta nahi dabanak webgunean begiratzeko? Ados. Orduan, bat izango zen... Bueno, webgunean ez dauzela aipatu behar dut, Bueno, vale, ez, ipingi dauzela linkak, baina, igual linkenke webguneko artikulotxo bat linkekin, edo? O txipintzen dugu Telegramen? Nahi dozuna, ez dakit. Vale. Bai, ez. Bueno, zu hasi, nahi zu? Vale, jakin dozu moduen Half-Lifek 25. urte hurrena ospatu deu. Oin, azoraka mazazpi uste dutin zela, mazazpi, non seguru oin. Oin 25 urte estrenezala. Eta Valveko ospatzeko, emeretzi zen, untxina bila ikusten, azaroak emeretzi da urte hurrena. Eta Valveko ospatzeko bi gauzain deuz alde batetik, joku doainik eskaintzen deu Steamen, 13 minutu duko zuez lortzeko, zazpiretan kentzen dabela usteot. Orduen ez pausun lortu ja ordeko zue. Eta, interesgarrezena da, egunerak eta handibete atara dabela, gauza parri pilo bategaz, interfazie bereizmen handirako egokitu dabe, mando antzako konfigurazioa gehitzu dabe, alako Half-Life uplink deitzen den kanpaina txiki bete gehitzu dabe, dokumentala, gauza interesgarri nahiko txu dauz, egiz izan, barrelo bueltetako joku mitiko honetara. Eta hori zen, gauza kurizo nahiko txu duko zela. Osondo. Bueno, beste bat, izango zen, dagote horrela remaster berri bat, ez? Remaster berri bat, kasu honetan, The Last of Us parte 2 remasterra, eta hemen komentario batzuk egon ziren, ez? Oindala gutxiko joku bat izanek, nola egin leike remaster bat hain bizkor? Nik oso ez nuen ulertu. Kontu da nik uste... Izenien dauela arazoa zango nekenik, ez ziren remastered ditxu biher, ze bale, grafikoki PS bosterako moldatuta egongo da, guza bat, bar. Baina hori baino eduki askoz interesgarriago da kasela zan bierda, Halako roguelike joko mota bat, instrumentu ekase jotzen ibiltzeko aukeri deko zu jokuen, dokumentalen bat sartu da, gauza nahiko interesgarria gehitzu da, bez? Eta azkenien, remastereta eta preciso osora erosileik ez badeko zuen jokue, baina ja The Last of Us bidekienak 10 euro ordainute badeki. Vale. Esan behar hau ez dela, ja... Bai. Eta nik uste dakatza hori dela remaster deitxu Director's Cut edo nik zer dakitz, baina ez. Doble mal erregori dio, Director's Cut jartzen. Bai, adibidez. Eta, urrengo notiziak, niri... A ber, ez dakite notizia ez dut ezagutzen, izena baino gehiago, baina pena handia mongo lostake, hola baldin bada. Ze pasatzen da, Star Wars Knights of the Republicen remake-arekin.
Zuzendarizik izan dugu, ez da bela inor garatzen. Ez da biltzila zer emoten, eta listo, ez da besterik. Jo, eta trailer hori hain guapua, eta jokua dela, igual joku honenetariko bat, egongo dela seguramente nire top 10 15ean, eta, bueno, ez dakit, niretzat kriston jokua da, ez da bena jolasteko, benetan, remakea izan barik aurrekora, se merezi dau, benetan. Hau, oso ondo ustetu lertzen. Ni naizalea, baina jende izugarri entzuten diot beraien jolas gustokoa da. Koño, zeatik ez dezu ateratzen hau, bakizu exitua izango dela ekonomikoki, eta aldiz ateratzen zeitzen dezu beste, nola da, Gedian... Fallen Order ez bestia. Hori da, Fallen. Survivor. Hori da, ez dut lertzen. Txartu ezagot, zuzendari zaipatu dut, baina ez insiderran informazioa da. Orduen, bueno, itxaronen bierko da ia ofizialki ze urtetan dan, baina igual ondokan itxaropena, segon leike. Baina tino denez, hori, ez da bela estudizio bat bez lanien. Joder. Itxura eskasa. Artitzeko da, azkenen remake izen da, azteko zorren beste saltasun, baina ikusko da. Bueno, eta azkenengo notizia laburra? Bueno, pasan hastien ikusi gendu Nintendo Indie World aurkezpena. Horretan emak joku erakutsi ziren eta bar, baina garrantzitsuna segurrik da Outer Wilds, oin urte batzuk estrenesan joku horren saritue, abenduen zazpizen Switcherako estreneko dala, ez? Arkeologist. Edizion, bertxino berezizigaz jasoko dugu, hau da espantzinotanakaz jasotzen da bena, Echoes of the Eye izeneko espantzinoaz. Eta, orduan, bueno, azkenien oin 2019 zen estrenesan oso joku ona, benetan merezi da bena, azkenik Switcherako. Ikusteko izango da ia rendimendu aldetik zelan da bilen. Ze grafikoak izan horren potenti, baina gero badeko eskuz asko fizikakaz eta lotute. Oso gorra dena, osake ia. Nik oso pendiente daukat joku aspalditik, eta onjokan ez da jolastu, baina eski hain ondo egiten dozte behar horri buruz, ez dutena nahi izatea 5 minutuko partidatxoa eta joan menez ez dakiz ere egitera, nahi dute benetan disfrutatzea. Bai, hori da. Hemen txatien dau estainu komentetan jola zeharra, da bueno, tamien berak konbentziuko dutxu, berak eskaratu eban joku. Daukat, eta eskeratuta daukat, ja. Osea, ipingin eban, partxea eta dana, baina ez da jolastu. Bai, oso ondo, eskerrik asko estainu. Hori da. Eta honek izango ziren berez, bakarretazen albiste laburtzu honek. Hori da. Bueno, nik uste dut luze joan jagula, batez ere Games Awardsen kontu honekin. Benetan hori, berriro txalotzekoa egin dozuen lana Game Jamean, zorionak, eta, bueno, honekin lagatzen dugu aste honetarako, eta posten gabe aritz gurekin egon alizan dalako, naiz eta hain urrindetik izan, zai neukan preste txakurraren argazkia, baina honekin utziko dugu. Mila esker entzuten egozatenak, zuen iruzkin guztiegaitik, eta urrengo astera arte. Hori da, urrengo astera arte. Ale, agur.